Telebista a la karta paratuko dugu. Zu bereizten altzu zer ikusi gaur egun osoan. Zer ikusi nahiko zenuke? Serie amerikar gehiago. Naturari buruzko eta dokumentalak eta igual gehiago. Programa diferente igual, ez da? Bizkaiko geusek pasten diren, edo... Bertako kontuak. Exactamente, hori. Kirola baina motorrana. Bastakit, kotxe karrerak, kamioi karrerak... Barrezko, seriek edo. Kirol gehiago. Deportea. Telebistan nahi dutena da informazio hona aukiez. Jarriko neuke umeentzako beste programazio guztiz desberdin bet. Ni oso dokumental eta pelikula saleanaz. Egon bada, pasten dana la karta hori aukeratzea. Ai, nik gaur ikusiko neuke una de marcianos, ez. Baina, bueno, ondo. Nik uste egon aukera den kanaltegi guztiegaz, nonbait aurkitxo aldozula nahi dozuna. Bakigu telebistari erabilera egokia ematen? Nik uste dut orokorrean ezetz. Uste dut, umei dagokionez, iruditzen zait gehienetan jartzen diegula telebista, guk egin behar dugunean beste zerbait, edo behar dugunean, hori, guk pixka gure historiora egotea, ez? Orduan, zentzu horretan, igual umeak eman ditzake ez dakizen bat ordu ikusten, guk aldez aurretik aurrikusi ez dugun zerbait, ez? Zentzu horretan ez, eta gero kasuan, nagusien kasuan, iruditzen zait gehienetan larregi ikusten dela. Telebista izan behar da baliabide bat laguntzen diguna, igual deskonektatzen egunaren amaieran, ez? Baina erresa da menpekotasun bat sortzea horrekiko. Bueno, hortxe, menpekotasuna telebistarekiko